zenbaki negatiboak zartzen direnean, zenbaki negatibo hauek erabiliko ditugu dagoeneko ezagunak diren algoritmoetan, kenketak egiterako orduan. Betileen algoritmoan, 50 ken 30, 20. 3 ken 8, minus 5. 20 ken 5, 15. Beste adibide bat. 73 ken 57. 60 ken 40, 20. 3 ken 7, minus 4. 20 ken 4, 16. Beste adibide bat, soinekoak izango dira. Soinekoetan, zenbakiak deskonposatzen ditugu, beraz, esaten dugu 615 dela 600 gehi 10 gehi 5, eta 258, 200 gehi 40 gehi 8. 600 ken 200, 200, 10 ken 40, minus 30. 5 ken 8, minus 3. 500 ken 30, 360 ken 3, 367. Beste adibide bat. Barkatu. 200 da 17, ken 100 da 89. Deskonposatzen dut. 200 da 17, 200 gehi 10 gehi 7, eta 100 da 89, 100 gehi 80 gehi 9. 200 ken 100, 300, 10 ken 80, minus 70. 7 ken 9, minus 2. 300 ken 330, 230. Ken 2, 200 da 28.